Netzat aritzak arrazoia dauke, zeba oendi badare gizon bat zituen pentsatzen buena. Eta gaina gaur egun gizonek indarkera matxista erabiltzen dute emakumeen kontra bat. Eta gure ustez ja dena jakin marko zuen berdina dela. Bale, ja, ez deu nahi indarkeria erabiltzen seitzea. Berdintasunen nahi Haupa berdintasuna. Gutat feminismoa da matxismo erantzun bat bezala. Zatio, batu pentsatzen duen mutilek daukela indar gehiago neska baino eta hola, eta da erantzun bat bezala ikusteko mutilek inezkean gauza berdinen neskak errexasko inezkeala. Eta netzat aritzak arrazoia dauke eta adibide bat da mutilek beraien aukera depilatzea eta neska nahez ezta. Badare neska asko ez dienak depilatzen feminismoa nahi. Eta hauzen da pentsatzen duen neskak dira mutilek baino zeragoa. Eta ez ditula bere gauzatik, baina baita dira jendea pentsatzen dula mutilek ez ditula neskan gauzatik. Adibidez hila luzatzen eduki belarritakoak eraman Espainietakoa nahi. Eta guretzat feminismoa da matxismo hori erantzun bat emateko. Edo aldarrikatzeko. Niretzat matxismoa da mutilek neskei gaizki tratatzea. Jotzen, egiten eta... Gure ustez feminismoa mutilek eta neskai berdin tratatzea. Etxeko lanetan, kiroletan eta beste inbat gauzetan. Emakumeak eguna ospatzen da, emakumeak ez dielako errespetatzen. Eta ze eskatzen duzue? Errespetatzea. Emakumeak gehiago errespetatzen. Nazismoa mutiek neska ez diote ondo tratatzen, hori da matxismoa. Gu ez daude horretaz horren alde. Eta hori bihar izango da. Egun hori bihar izango da. Egun hori beti izango da. Egunero izango da. Ze guapa zaude, ze guapo zaude. Zer da narratxa hemen da zer da elegantea, zenek esan behar dizu guain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein da erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbeantzak horma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare, etzea lako hartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, eldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez dan arren, karetak enduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalape, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Zontasun eredunek izan un action man, zure matasun modelo Barbie bat zan. Dao generoi genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu edietan, ta danak die barbildaken telebista talbizkarietan. Zaitezun aurran begietan,
Disneyen maitasunaren fabula ipuñonen hasieran, nortasunen banaketan, zubomanetan iman bakoitza bereziegan, nere ziketan dauden urrezko esietan, zure kiketak dauzkerik ezurrariketak, ta eredu bezala eukiditeun figura patriarkalak, pornografia izan da gure ziketa sexuala, hetero arau honen aizkoraka den ezpala, hau ez da gizarte naturala, da ez du izan nahi, kapitalai alaxe komeni zaio, dominazio sistema bereizketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi dut gure gaiola. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten. Ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen. Ze guapo zauden, ze guapa zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be. Ze guapa zauden, gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapo zauden.